on, ongi etorriak, zuen fedea bizkortu nahi ez eta itxaropena berritu nahi ez, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztiok. Gaur ongi etorri berezia eman nahi diet, segura, zerain, mutilua eta iria zabalaldetik etorri zeraten, fededun guztioi. Denok zerate ongi etorriak. Arantzazuko Andre Mariaren 9. urreneko 4. eguna etorri gara. Espirituaren bizi egintza aztertzen eta gozatzen ari gara. Gaur, espiritua gure sufrimentuari esaten dion hitza jaso behar dugu. Sufrimentua. Bada bizi berriaren erdiminak erakusten dituen sufrimentua. Bada sufrikera bat emankorra dena. Espiritua gure sufrimentuan eskaintzen digun mezua jaso behar dugu gaur. Mariak erakutsiko digu gurutzearen oineko sufrimentua. Mariak erakutsiko digu bihotz handiz sufritzen, bizia sortzeko sufritzen. Eta sufrimentu hori emaitza ederrez jantzia dator. Horregatik zuti eta ekin dezaiogun gure otoitzaldi honi abestu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, ongi etorri. Jesukristo gure jaunaren maitasuna eta bakea beude zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok hasteko, isilune labur batean, onar dezagun jaunaren errukia gure bekatari izatea garbi dezan. Jesus jauna, zeure segizionak deitzen gaituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, zeure pazko misterio zaskatu gaituzuna, Cristo erruki. Jesus jauna, zure bidea prestatzera bidali gaituzuna,
dakigula Jainko guzti zaltzua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk ipini duzu Elizan Maria Virginia itxaropen sendoaren ezaugarri argitsu bezala. Emaiezu bizitzaren nahigabeak zauritatuakoei, berarengan arnasa eta poza aurkitzea, eta salbamenaren esperantza galdu dutenei altxatzeko indarra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Bere barruko egoeraren berri ematen digu Jeremias profetak. Bere eginkizunak borroka eginarazten dio, jainkoaren hitza lotsakizun eta iseka zen niretzat egun guztia.
Borroka hortan oinarritzen da ordea herriaren eraiketa eta profeta izakera. Jeremiasek bere esperientzia kontatuko digu. El que lucha con Dios cuando sigue los propios criterios está a punto de iniciar el diálogo salvador con Dios. Experiencia de Jeremías el profeta. Escuchemos. Jeremias profetaren liburutik. Liluratu egin nauzu, jauna, eta ni zure lilurapean erori. Bortxatu egin nauzu eta menderatu. Barregarri gertatu naiz egun osoan, burlaka ari zaizkitenak. Hitz egiten dudan bakoitzean, garrasi egiteko da. Indarkeria eta zapalkuntza salatuz, hotz egin beharra dut. Jaunaren hitza, irain eta isekabide da niretzat egun guztian. Hau nion neure baitarako, gogoratu ere ez dut egingo, ez dut gehiago haren izenean hitz egingo. Baina orduan, sua bezalako zerbait sentitzen nuen barruan, ezurretaraino erretzen ninduen, saiatzen nintzen ura itotzen, baina ezin. Jaunak esana, Erreinuaren aldeko borrokan, espiritua datorkigu lagun. Espirituak egiten du emankor gure ahalegina eta gure samina. Erreinuaren mundu berria erditzen, ari baikara esperantzaren indarrez. Entzun dezagun itxaropenezko mezu hau. San Paulo apostoluak erromatarrei. Senideok, badakigu izadi osoa orain arte erdiminez eta intzirika dagoela. Eta ez dura bakarrik, baita gu ere
espiritua lehen doain bezala daukagunok, intziriz gaude geure barruan, noiz jaingoikoaren seme alaba izango, noiz gure gorputza salbatuko. Salbatua gaude, itxaropenean ordea. Baina ikusten den itxaropena ez da itxaropena. Izan ere, ikusten dena nola itxaron, eta ikusten ez duguna itxaroten dugularik, iraupenez itxaroten dugu. Baina gainera, espiritua datorkigu geure aurreriaren lagun. Guk ez baidakigu zer eta nola eskatu. Espirituak berak eskatzen du ordea gure alde, esan ezinalako intziriz. Eta bihotzak aztertzen dituenak ezagutzen du zer den espirituaren gogoa, eta espirituak jangoikoaren asmoen erara eskatzen duela zintzoen alde. Jaunak esana, Espirituak ematen digu gure sufrimentua behar bezala bizitzeko argi eta indarra. Jesusek piztueraren argitan argitzen gaitu, sufritzearen emaitza askatzaileak jaso ditzagun. Jesusen hitz hori entzun behar dugu orain ebangelioan, zutik hartzen gera, aleluia abestu. Denok aleluia. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aitza zurik gaur. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Egia-egiaz diozuet, zuek negar egingo duzue eta hiletak joko. Mundua berriz poztu egingo da. Zuek triste egongo zarete, baina zuen tristuraldia poz bihurtuko da. Emakumea aurre egitekoan triste egon ohi da, ordua etorri zaiolako. Baina aurra izan bezain laster, ez da oroitzen izandako estutasunaz.
munduari gizaki bat jaio zaiolako pozez. Zuek ere triste zaudete orain, baina ikusiko zaituztet berriro, eta poztuko da zuen bihotza, eta zuen poza ez dizue inork kenduko. Egun hartan ez didazue ezer eskatuko. Gaunak esana Fededun maiteok. Erantzun beharreko galdera bat utzi digu gaurko evangelioak. Bizitza ondatu edo bizitzen ikasi. Ohartu gabe, nahi dugun guztia dena lortzea, bilatzea eta berehala lortzea da gaurko gizartearen balio nagusia. Irabaztera, gastatzera, gozatzera, bultzatzen gaitu, errezkeriazko heziketak eta eskaintzaz eta propagandaz betea dagoen gure gizarteak. Ta guk ez dugu gizaki raro eta frakasatu bezala agertu nahi inguruan. Baina besteek bezala bizitzea ez da bizitza bere osotasunean bizitzea. Gure nahi eta gutizi guztiak lortu arren, horrela ez da gure giza izakera hazten eta osatzen. Lortutakoa ez dugu aski, ez gaitu asetzen, barrua ez zaigu lasaitzen, beste behar bat sortzen zaigu, bat lortu ondoren, eta horrela tensioa sortzen zaigu bizitzan. Beti gehiago nahiak eta intentsitate handiagoz gozatu nahiak, zentzugabeko urduri bihurtzen digu bizikera. Lortu dugun atsegin pixkaren ondoren, utxune eta goze berria datorkigu. Ahuldadea, nazka eta asperkizuna. Zerbait gehiago behar, beti. Bizi nahia da beste gauza guztien balioa neurtzeko irizpide nagusia. Bizi nahia. Bizi nahi horrek lagun diezakegu Jesusen esana ulertzen. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia ondatzen badu. Hori da gu bakoitzaren gizan neurria erakusten eta biziarazten duen galdera. Bizi ez banaiz, beste guztiak alperrikakoak ditut. Hala ere, gizarte honek bestelako legeak ezartzen dizkigu. Gauzak lortzea eta pilatzea da lege nagusia, eta berehala batean lortzea gainera. Atseginkeria bilatzea da eta neurri gabeko gratifikazioa, irauteak, eusteak, bakoitza bere bizikera lege batzuetan
lotzeak ez omen digu inolako baliorik. Atseginkaria behar den neurriko uko egitea, edo gratifikazioa atzeratzea, edo leialtasunean irautea, aurrera begiratzen jakitea, horiek guztiak txepelen kontuak omen dira, aulen bildurrak, bizitzen ez dakitenen kontuak omen dira, entzuten da behin baino gehiagotan. Egiaz, bizi al naiz, bizi. Pozik bizi al naiz. Bete-betean bizi al naiz. Helburu nagusien zerbitzuan atseginkeriak baztertzen jakin behar da. Orduan hazten da pertsona. Orduan irabazten da bizi sentidua. Pertsonak ikusten du zer den baliozkoa eta zer ez den baliozkoa. Duintasunez bizitzea eta zer den bizia eskatzen eta ondatzen diguna. Barruko bizi nahiak badu zerbait hemengo gauzek eman dezaketenarekin konformatzen ez dena. Bizi nahiak badu zerbait neurrigabekoa eta betikora dei egiten diguna. Bada sufrikera bat emankorra dena. Guk Jesusen lagun izan nahi dugu, bai osasunean eta gaixoaldian, ongialdian eta zoritxarraldian. Negar egingo duzue, triste egongo zerate, baina ikusiko zaituztet berriro, eta poztuko da zuen bihotza eta zuen poza ez dizue inork kenduko. Bihotz mardul eta sendoa behar da, gaurko evangelio hau entzun eta onartzeko. Bihotz zuhurra eta arretatsua, bizitzako zailtasunei ihes eginen ordez, aurre egiten ohitua behar da, evangelio hau betetzeko. Espirituak zutik eusten digu sufrimentuan. Horregatik, espirituaren eraginez, proposamenen berria dugu egiteko fededunok. Badela, sufrikera bat bizirako igaro bide gertatzen dena. Badela sufrimentu bat. Guk errezkeriaren bide xamurrak maite ditugu eta bilatzen, izan ere sufritu beharrak irten biderik gabe uzten gaitu askotan. Baina espirituak sufritzen ari geranean ere zutik eusten gaitu. Hortxe sumatzen da espirituaren lana eta indarra. Espirituak eutsi zion Mariari gurutzearen oineko erdiminetan. Espirituak indartu zuen itxaropenean. Eta espiritu ark berak indartzen gaitu eta sufritu behar izanik ere ezkera tristuran erortzen. Ez dugu etxitzen, bai dakigu mundu hobeago baten bila sortzen zaigun sufrimentua emankorra dela. Lurrean sartzen den hazi txikiari ohartu eta jakin gabe galburu eder eta mardula sortzen zaion bezalaxe. Hori da espirituaren miraria. Eukaristian maitasunaren fruitu paregabea jasoko dugu.
Eta maitasunaren indarrez eutsiko diogu bizi berria sortzen duen maitasunezko ahaleginari. Baita sufritu behar badugu ere. Gure eguneroko bizikera gogorrari zentzurik aurkitzen aldiot. Gogora ezazu Jesusen hitzak egi gertatu zitzaizkizun gertaerean edo esperientzia batean zer gertatu, zer sumatu zenuen bihotzean. Eta aztertu oraintxe bertan Jesus igarraitzeko zerbait ukatu beharko ote zenioken zure bizikerari. Aztertu, pitintxo batean. Gizaki guztiok barruan gelditzen ez den zerbait nahi dugu, behar dugu. Eta gure sinismenak esaten digu, Jainkoak ematen duela gizaki bakoitzak behar duen guztia. Aitortu dezagun gure sinismena maite gaituen Jesus honengan, zutik jarrinik. Sinesten alduzue Jainko aita guztiduna, zerulurren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia Gandhi jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzara. Amen. Senideok, aurkez diezaizkiogun zeruko aitari, gizon emakume guztien sufrimenduak, eta batez ere mundu berri baten alde saiatzeagatik sufritzen dutenenak. Kanta dezagun. Entzun arren jauna, Eliztar guztien alde, sufritzekotan gizakiei Jesusen erreinua eskaintzeagatik sufri dezaten, eta bakean sufri dezaten. eska dezaiogun jaunari, Gozea eta ezbeharra sufritzen duten herri pobreen alde. Herriarteko solidaritzak eta beren ahaleginak duintasunez bizitzera eraman ditzan. eska dezaiogun jaunari, Sufritzen ari diren guztien alde,
eta batez ere on egiteagatik sufritzen dutenen alde. Jesusi begiratuz, on egiten jarraitzeko adorea izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Arantzazuko amaren 9 urrenean aurkitzen garenon alde. Gurutzearen oinetan sufritu zuen amari begira, sufrimenduari sentidua aurki diezaiogun. Eska dezaiogun jaunari. Emaiezu gorputzeko osasuna eta bihotzeko poza beti zure zerbitzuan iraun dezaten. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok egin dezagun otoitz guztio batean, Elizaren oparia eskaintzerakoan. Jainkoa gorentzeko eta gizakia salbatzeko. Entzun jauna zure herriaren otoitza, eta onar bere opariak, Maria Birjina zure amaren otoitzez, nahi orok erantzuna jaso dezan, eta eskabide oro entzuna izan dadin. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna zuekin, eta gora bihotza, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da bai zuri eskerrak ematea, eta zuzen zu gorestea, aita santua, nonai eta beti, eta zure haunitasuna aldarrikatzea, Maria Virgina aintzatsuaren ospakizun honetan. Berak, Espiritu Santuaren itzalean, erne baizuen harrigarriro hitz gizon egina. Jesukristo gizon emakumeen elkartasun eta maitasun egarria asetzen duen ur bizidun iturria. Elizak ere eraberean eskaintzen die fededun guztiei Kristoren saietxari darion salbamen iturri santua. Sakramentuetan emankor eta garbi agertzen zaigun iturria. Bertan sinismenez edaten duten guztiak espirituaz bete daitezen eta Kristo salbatzailea aurki dezaten. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin gurtzen zaituzte beti zure aurrean pozik, utzi ezaguzu haiekin bat egin dezagula zure gorespena kantatzeko. Santo, santo, santua, diren guztien gainkoa, zerurra epeikoa, zure biztia, osana zeruko Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza,
gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen biltua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arre, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospetan, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea bata besteari. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu
Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatuak kentzen duena, eta gure bizi eta maitasun egarria asetzen dituena. Zorionekoak mai honetara deituak. Jauna, ni ez naiz inor, nire etxean sartzeko. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, kanta dezagun. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzain, eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gera, argi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, argi gaixoak zu gabe. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zu zara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzain, eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, argi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, argi gaixoak zu gabe. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi.
Esker honez egin dezagun otoitz. Zeruko otordu honetan parte hartzean jauna, pozez edan dugu salbatzailearen iturrietan. Emaguzu Maria Virginiaren oroipena ospatzen dugun guztioi, hartu dugun sakramentu hau izan dadila guretzat, betiko bizitzaraino darion iturburua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Evangelioaren zuzentasuna, jainkoaganako obedientzia eta gizonekiko zerbitzua da. Hori izan zen, Jesus gurutzera eraman zuen arrazoia. Galtzen eta irabazten jakitea da Eukaristia ospatzea, berpizteko hiltzea. Hartu dugun Eukaristiak erakutsiko aldigu berpizteraino iristen. Bizi itxaropentsu eta beste bat arte. Jauna zuekin Eta zure espirituaren bedeinka zaitzatela jainko guzti alduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Beste bateko minularretan, maite oinu nitxan.